Jo, txingak ekarri dituzu. Bai, Ze, Ze pratuko protez- ditugu? bai. Maialen. ratu. Bai, heldu. Zenbatekoa dira? 25 kilo bakoitzak. 25 kilo. Ondo, Maialen. Erdian jarriko ditugu? Jarri Bai, erdian, bai, zaskon. Hortxe. Hemen txe. Netxe? Hola. Bai, hola, lasai. Maialen, zuk, Holaxe. Maialen, zuk plazak egiten jai bazara, ezta? Bai, baina... Eh? Oita bost. Bai. Hau, orain egitera doan keinu hau nola egin behar da, bai, hori ez. Oso ondo. Hori ez. Horrela, ez da. Bizkarra tente izatea Tente, importante, hori da, ezta? zuzen. Hortxe, bizkarra tente. Kau. Epa. Ze Maialen? Hartu. Bai, naita egin duzu. Ez. Serio? Benetan, hartu. Ja, orain zein behar du, ridikuloa telebistan, eta zuzenean. Baizea. Zuzenean gaude, Haizea. Hemen hanka bat aurrera behar bada, ezta? Pixkat, Pixka laguntzeko, pixkat, ezta? Bai, ezta? Bai, izan ere honek asko pixatzen du, Pixkat. 25 kilo bakoitzak, Nio, Eta ezer, batzuk 50 kilokin egitzu, Javi, Ufa, 25 orzoaz, kilo. txulo, Bai. Osea, zikoina bezala, ezta? Edo koartza bezala. Tente. Opa, hemen txutzuko ditugu? Azkeneko saiak erabat egin edo. Bai, segi. Bakizue, neska saiatua da. Oi da. Epa, kontuz, hankean minik izartu bintzat, favorez. Oi. Epa. Listo. Oso ondo. Bai. Bueno, bai, parte hartzearen eta hori ez. Bakizue. Urrungo urteako fitxauta. Ba, ez dut Noski uste.